Hernaniko Gazte diagnostikoa. Ikasketa, enplegua, etorkizuna. Hernaniko Gazte 128,6 ikaslea gara eta langileak 161,4 gara. Hernaniko Gazte langileon 130,9 lanaldi osoan lan egiten dugu. 118,1 ikasketak eta lanak uztartzen ditugu. Eta 108,8 lanaldi murriztuan lan egiten dugu. 103,6 langabezian gaude. Hernaniko Gazteon 118,4-arentzako lan egoera, ekonomia eta etorkizunak kezkaiturri da momentu honetan. Eta Hernanin ze aukera izan ditzakegu? Hernanik lan eremuan eskaintzen dituen aukerak. Informazio eta lan orientazioko zerbitzu berriak. Herriko eta eskualdeko enpresekin lanketak. Eta askoz gehiago. Nola ikusi nahi zenuke zure burua 5 urte barru? Zatoz, hitz egin dezagun.